Bizi elkarte ekologistak irudietan ikus dezakezuen ekintza ikusgarri hau egin du gaur goizean Baionako ospitalean AHT-ren aurkako ekintza eta aroak hobetzera egin badu ere atzoko denboralearen ondorioak pairatzen jarraitzen dugu 4.800 etxebizitza argindarrik gabe ditugu eta baita hainbat errepide itxita ere. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta aktualitateaz gain, Ipar Euskal Herrian azken 5 urteetan loratzen ari den tearen sailari ere luze eta zabal begiratuko diogu gaurko saioan. Ongi etorri! Kanbo, Azparne, Ezpeleta eta Senpere ingurua izan da tenpestagatik kaltetuena. Zuhaitzak errepidetara erori ziren eta hainbat bide oraindik ere itxita daude. Elektrizitate posteak ere erori ziren eta ondorioz, milaka eta milaka lagun argindarrik gabe geratu ziren. Oraindik ere 4.800 lagun inguru dira. Suhiltzaile eta emergentzietako langileek, ehundik gora ateraldi baino gehiago egin zituzten. Batik bat, zuhaitzek eragindako kalteengatik, errepideetara ez ezik, teilatu eta autoen gainera ere jausi baitziren. Eta gaur oraindik ere dozena bat errepide itxita daude, horien artean Ezpeletatik itsasurako bidea, baita Azparnetik Kanbora doana ere, eta Baionatik Donibane Garazira doan trenak ere etenda jarraitzen du. Bizi elkarteak aberatsen manifestazioa antolatu du Baionako ospitalearen aitzinean, Bordele Tolosa eta Bordele Akize abiadura handiko trenbideak 14.000 eurotik gorako kostua duela salatzeko. De 14 milliards d'euros. On estime que pour une LGV qui est inutile alors que des alternatives existent, c'est un prix exorbitant. Zentzugabea diote eta hildo horretan, bidaia denbora minutu batzuk irabazteko osasun arloan diruak kentzen dela salatu dute. Eta beraz, gizartearen egiazko beharretara egokitzen ezen proiektua dela diote. L'hôpital, dans un état de plus en plus criant, à la fois qui fait l'objet d'un déficit chronique ces dernières années, rien que 18 millions d'euros. 7 kilometro, 1.220 dituen ospitale baten baliokidea dela adierazi dute. Bizik AHT proiektua alde batera uzteko eta biztanleriaren beharrei eta metamorfosi ekologikoari dirua bideratzeko eskatu du. Azken 5 urteetan tearen kulturaren loraldia ezagutzen ari gara Ipar Euskal Herrian. Mikel Esklamadon eta Milene Dupuy ditugu horietako bi ekoizle. Bata Zuberoan, Santa Grazien eta bestea Lapurdin, Uztaritzen. Baina biek modu oso antzekoan izan zuten bere proiektua sortzeko ideia. Kultura hori deskubritu nuen porretan Azore uarteetan, sinpleki, eta japsat maite minu nintzen kultura hortaz, edo landareaz, eta gero uartu nintzen posible zela ere Iparralan eta etxe ondoan hemen Uztaritzen landatza, hemen baginituela baldintza guztiak tea pusarazteko. On est parti en voyage au Japon. Japonian honen antza handia zuen paisaia bat atxeman nuen, eta bertan te landariak elurpean zeuden. Ordu arte pentsatzen nuen tea klima tropikaletan ahazten zela, eta ohartu nintzenean horrela etzela, honen inguruko interesa piztu zitzaidan. Tea egiteko Camellia sinensis landarea erabiltzen da, zeinarek ur asko eta lur azidoa behar dituen. Euskal Herriko leku askotan ematen diren baldintzak, eta hori ikustean apostua edo pario egin nuen hori basaiatzea, eta zergatik azeri kultura berri bat ekartzea gure lujaldeari, badakigu Uztaritzen biperjaren lujaldea dela. Landarea lehen urtea pasa eta, hau da zinez arriskutsuena landarearentzat, ura eskatzen du lehen urtean eta atentzia askoz gehiago. Baina ja sustraiak sartzen dirilariko lurra ongi aritat. Tearekin, hasten gira martxo bukaeran apirila hasieran ostoak biltzen, eta etengabe biltzen gira urria erditxo arte. Azken baitugu lau uzta polit, eta sasoin betean, 2 egunero ari naiz ostoak biltzen, gero txera sartu, transformatu, eta bihar egunan berriz itzuli biltzera, eta hola biltzen gira, kasik 6 hilabetez. Bilketa eta gero egiten dugun transformazioak du tearen kolorea emaiten. Badakigu badirela 6 familie, edo 6 kolore ezberdin tean, nik suria, beltza eta berdea egiten dut. Eta orduan, ostoarekin egiten dudan sukaldaritza hori, edo horrek du baldintzatuko. Edo zein moduz transformazio hori egiteko bi eskola nagusi daudela esan daiteke, Txinatarra eta Japoniarra. Mikelek lehen hautatu zuen, bigarrena aldiz Milenak. En fait, comme l'idée déjà de faire pousser du thé m'est venue au Japon,
Tea landatzearen ideia Japonia sortu zenez eta aspaldidanik hango tea maite dudanez, eman didan guztia itzuli nahi izan dio Japoniari, beren egiteko moldea nire ganatuz. Horretarako, bertara joan nintzen prozesua menperatzeko. Ferme au Japon pour apprendre à transformer le thé à la manière japonaise. Baina milena salmentarako transformatzen 2025an hasiko denez, Mikelen eskutik te berdea nola egiten den ezagutuko dugu modu txinatarrean. Ibiligirako izuntan osto freskoak eta bikimoak biltzen, eta zuzenan torri gara gunat tailergera, eta te berde egiteko beraz lehen urratxori da ostok berotza. Edo txigorketa modu bat bezala, oksidazioa oztopatzeko, edo zein osto bezala, edo zein arboletik erortzen den osto bat bezala, ostoa oksidatzen da eta belzten da. Berotasunarekin, jenean edo horren arduradun den enzima bat edo molekula bat hiltzen dugu, eta ostoa berdea egoiten da. Hori da lehen urratxa, eta hortik gero joanen gira main gainera biribilketa egitera. Biribilketak badu zinez funtzioinik ditu, baina haundiena hori da ostoen barnan diren zelulaen paretak haustea. Eta hasiko nahizola biribiltzen, eta geroz eta presio gehiago, pisu gehiago emanen diot ostoari, hasieran presiori gebari naiz, bi eskuekin, eta geroz eta gehiago emanen diot. Nik hemen 15 minutu horren erdi bat pasako dut, modu Japonia jamba lau edo 8 ordu hartan pasatzen dituzte. Urrengo pausua ostoak idortzen jarraitzean, datzak geratzen zaien ezetasuna guztiz kentzeko. Baina usteltzen da, ostoa baitu ondioak bezala, eta gaizki idortzen bale baduzu, paketetan eta bi asteren buruan hasten da suria bilakatzen, eta ezetasun guztu edo usain baduzu. Azken du jatsa, idortu eta guzti, osto batzuk ez dira ongi idortzen, edo ez dira ongi biribilduak, ez dira politak, bere isketa egiten da. Politak ez direnak kendu eta bota. Hau da azken du jatsa, eta gero paketetik egiten bildu eta pixatu. Eta azkenik nola ez, tea bera infusionatu eta dastatzea. Te berdearen zat 3-4 infusio egiten ditut bederen, baina 4 infusio 3-4 minutukoak. Nahasketa bat eginez, Japoniako, Asiako kultura eta gurearen artean, nik atxan batut 3-4 minutu zuztea eta 3-4 infusio egitea, asken nahiko dela. Eta zergatik lehen infusio bat egin dugu, eta ostoak ez dira ideki. Hori da txigorketaren efektua. Eta orduan bigarren infusioan ostoak idekiko dira, eta orduan gustu edo zapore askoz gehiago kanen dugu bigarren infusioan. Eta gainera, setasun tiki bat, kafeina guztia joan da lehen infusio hortan. Beraz, onduko infusio guztiak itanalko dira, edo orain segituan denbora bali madugu, edo egunan zer berantago. Jendearen aldetik harrera oso ona izan duela dio Mikelek, sorpresa positiboa izan dela, eta orain, etorkizun laburrean, tea bere proiektutik bizitzea gustatuko litzaioke, momentuz lortu ez duena. Niko Etxarten musikarekin amaituko dugu gaurkoan. Publikoa beti zutan xutik siberutarraren aitzinean. Rokan rolarekin gaurko agurra bihar arte. Rock and rolling.